zuen proiektuari eta ibilbide luze bati amaiera emango diozue. Lain taldeak agur esango digu, zein izan da horren arrazoia? Bueno, urte guztia eta geho kontuatu geha, bakoitza nola bere bizitza hartzen hasi ala, bere ritmo diferente batetan sartu gala danak. Eta, hasieran oso politia zana, uste da horreko batean Mikeleko Joseba Peak esatzuela, oso politia zala ardurai gabe bizitzea hasieran, danak denboa genekanean, da guen jairitxegia puntu batean, sei bizitza konpartitzea eta zaien zaigu, eta erabaki deu oso guztua egin deun lan honekin, bideo honi amaiera ematia. Hombre, pena oso handia da, zehazkenen, ni behintzat hasieratik nago proiektu honetan, eta netzako famili baten ez dut esango parte izatea justiko jotenik, netzako beti izango dira familia, baina bai, ez dakit, nire denbora asko okupatzezun zerbaitei, agur esatea da, eta zakit, alde batetik pena, eta bestatik, arraro sentituko nahi zan, denbora libreak itala, baina ez, tristura bai sartzea, baina baita liberen, arrotasuna ikusita lortu den guztia eta pozik lortutako emaitzakin. Zure kasuan, eta hasieratik erdibidean sartu zinen, hasieran egiten zuten musika da, zu sartu zarenetik orain artekoan, nolako evoluzioa ikusi duzu? Evoluzioa, nibe justo sartu baino pixka lehena horren Mikel zen bertan, Mikel Dani beste estilo batzutatik gatoz, beste talde musikaldetik beste rollo batzutatik, eta nik uste saiatu ginela pixkat gure ze hori sartzen, ez? Nolabait pixkat oso invasibo izan gabe, baina geure marka pixkat uzten, ez? Zer suposatu duzuen bizitzetan, Lain taldeak? Ez zingo nuke hitz batekin. Laburtu, ze izan den Lain, etzako nire bizitzetan parte handi bat, importante bat, eta pozik hartzutena, eta hortaz arrona hon zerbait dan, eta netzako izan da, pertsona pila bat ezagutzeaz gain, nik pertsona bezala, eta musiko bezala, eta, profesional bezala, baita azteko aukera manditen zerbait. 8-9 urteko ibilbide luze edo motza, esan egin duzuela, anekdota asko gertatuko ziren zerbait, geratu zaizu hor buruan joaten ez den zerbait? Biden gindoa zela, furgonetan jiji jaja area biden, oso soinu beti zoze pasatzen zaigu, batek eta bestia hau aztu, eta beti ere saiatzen askotan hasieran mintzat ez, esparrandan gatzeian tokitan bertan, da beti kontatzen berazte egin kriston abentura pasaren lagau batian, hor furgoneta erdi bidetxur baten gatu zitzaigun ataskauta, ezin genula ateak, beste tipo bat etorri behar izan zuen goizeko lautan furgoneta ateatzea horre itxondo batetik, kristona, alako. Ez dira kontatzea noitakua, baina egia da guri asko markatu igula, eta hasieratik hor famili, nolak ere sendotu ikego. Asko daude. Tontak ere sentein dikegu. Holako zentzu hortan nahiko tontito, esan nahet. Bastante egun guztia tontoan egiten pasatze dugu, eta gustatzen zaigu. Txoraketetan ibiltzea da, hola anekdotak asko. Eta zaluzutea pixka bat falta motako taula gainera igotzea, jendaren aurrean jotzea? Hoi nik uste beti nik izan ditut aurreko proiektutan ere boladak igual utzi eta denboraldi luze baten igual zuzeneko eman gabe eta hola eta kontzertu bat ikustea guten zanen beti daukezu ikusti jutzu beste norbait taula gainen da beti arra hor daukezu beti desantzu montontan joko nuken eman kontzertu bat eta baina ez dakit nola izangoan etapa hau amaitxua eta ikusiko da.